Arratsalde on danoi, 5 minutu atzerapenarekin, baina hasten dugu urriko ohiko udalbatza. Esango nuke pandemia ondoren lehenengoa danok presentzial eta bai prentsa eta bai Artxarrei irekitzako udalbatza, beraz, berezia bai. Hasten dugu Kontxi lehenengo puntuarekin. Gai zerrendako lehenengo puntua da irailaren 27ko aktaren onarpena. Eragozpenen bat, edo? Baho batez, onartuta gehatzen da. Bigarrena, alkatearen jakinarazpenak. Ez daukazu ezer? Vale. Hirugarrena, diru laguntzen plan estrategikoaren aldaketaren onarpena. Planteatzen den aldaketa da, beste bono kanpaina bateteko asmoa dago, eta horretarako 30.000 euro kontemplatzea plan estrategikoan. Onartzaren aldeko botoak, baho batez, onartuta gehatzen da. Laugarrena, ordenantza fiskalen aldaketa 2022-ako. Hor bakarrik esan dagoela gobernuaren proposamena eta EAJak aurkeztutako emendakinak. Ez da gehi suposatzen dut eta salpenak eman. Bai, arratsalde on. Esan udal gobernuak 2022ko ordenantza fiskalen proposamena landu ostean, gaur egungo egoerara eguneratzea lehen itxi dabela, hau da, abuztuko KPI-xakin berdinduz. Horretarako kontutan izan ditugu, herritarren zein udalan egoera ekonomikoa batetik eta kalitatezko zerbitzuak emoteko helburua betetzea bestetik. Ezin da ahaztu, iazko urtia zaila izan zala herritarrentzako batez be, osasun pandemian ondorioz, ez bakarrik maila ekonomikoan. Eta momentu jakin batzutan sektore batzuk lagundu die bereziki, egoera kala eskatzen zebalako. Pertsonen arteko arrakala handitsu da eta biharra handixena zeuken pertsonek are biharra handixo badauke oin. Eta horrek laguntzia izango da gure lehentasunezko bat. Osasun pandemiak are nabarmena utzi zeban aurrez bagenkixen zerbait. Kalitatezko zerbitzu publiko onak ematian biharra. Horrei erantzuteko baina daukagun diru poltsa mugatua da eta diru publikoan kudeaketan ari gazenon bete biharra da hori tentuz eta erantzukizun zaintzea. Kalitatezko zerbitzu publikoak eduki ahal izateko biharrezkoa da udalak diru sarrerak izatea eta hildo horretan danoi dagokigu ekarpena itxia. Horregatik proposatzen dugu ordenantza fiskalen aldaketa KPI-xakin berdintzia. Eguneraketa itxia proposatzen da adibidez, 3 lurreko tipoetan, trakzio mekanikoko ibilgailuen gaineko zergan eta 3 lurren balio ikuntzaren gaineko zergan. Kontrara aldaketarik ez da proposatzen ekonomia jardueren gaineko zerga eta ikasturteka funtzionatzen daben tasa eta zergetan. Bukatzeko esan biharra dago eraikuntza instalazio eta horren gaineko zergan 2 hobari berri proposatzen ditugula. Bata, pertxe eremuko eraikinetan, 95%ko hobarixa izango dabe, behe solairuko obrek baldin eta obren helburua lokala indarrian dagoen araudira egokitzia bada, eta bestia, pertxe eremuan etxebizitza erabilera dauken finketan itxen dien obra danek, 150%ko hobarixa eukiko dabe, baldin eta obraren kostia zerga barik 10.000 eurotik gorakoa bada. Hobaria ez da aplikagarria izango, obra berriko edo birgaitze osoko kasuetan. Hori esan da, lehen esan dian bezala, EAJak emendakinak aurkeztu ditu, ez dakit batea irakurtzen nahi dezuen, edo zatika irakurtzen jun, dana osoa? Bai. Bau da, EAJak aurkeztutako emendakina. Bergarako EAJ-PNV-ek ondorengo proposamenak aurkezten ditu 2022ko ordenantza fiskaletan kontuan hartzeko. Proposamena gauzatzeko bizi dugun osasun krisia eta honek eragindako krisi ekonomikoaren egoera kontuan hartu ditugu ekonomiari eta herriari bultzada bat emateko. Egungo egoera kontuan izan da eta COVID-19ak utzi dituen ondorioak EAJ-PNV-ren proposamena 0% igoera izatea da.
herria berraktibatzeko asmoarekin. Eraikuntza instalazio eta obren gaineko zergak. Baserri batean, bigarren etxebizitza egiteagatik 95% obaria eraikuntza instalazio eta obren gaineko zergan. Nolabait, landa eremuetan kokatzen diren baserriak utzik gera ez daitezen eta baserri bizitza bultzatzeko helburuarekin. Obari hori lortu ahal izateko eskatzailea zinpeko idatzi baten bitartez, obra bukatzen denetik urtebeteko epean, bigarren etxebizitzan norbait erroldatzera konprometitu beharko da, eta ondorengo 4 urteetan erroldatze hori mantentzera. Zerbitzu publikoak eskaini eta jarduera burutzeagatiko tasa. Kirola. Urteko abonuaren jaitsiera ikusita erabiltzaileen fideltasuna saritzea beharrezkoa ikusten dugu. Urteko abonatuari 3 hilabeteko obaria. Ilesileko abonatuari 3 hilabete jarraian egiten duen erabiltzaileari 4. hilean 100% obaria egitea. Udal jabari publikoa. Ikusentzunezkoa. Pasaden urtean zaztutako tasa ezabatzea. Ikusentzunezko produkzioei bultzada bat emateko helburuarekin. Tasa berri bat sortzea, J epigrafea, ikusentzunezkoen grabazioak udal jabari publikoan. 0,80 euro metro karratuko eguneko. Terrazak. 100% obaria mantentzea 2021 egin den moduan. Ostalaritzari bultzada eman eta sektorea berraktibatu. Hori esan data norbaitek ez bali modu ezer gehiago adierazi nahi aurretik, lehenengo bozkatuko genduke emendakinen onarpena eta horiek onartu ezean gobernuaren proposamena. Baita esan, noain emango gendukena izango litzakela edozein kasutan bata edo besteari. Behin-behineko onarpena eta 30 egunez jende horrenengo litzakela interesatuek alegazioak edo aurkezteko. Eta aurkeztu ezean, berriro ona ekarri gabe, behin betirako onartuta ulorteko liratekela ordenantzen aldaketak. Lehenik eta behin esan nuke tasak eta zergak EAJPNU planteatzen du ez igotzea, izan ere COVID-19ak osasun larrialdiara eginez gain ondoren krisi ekonomikoa eta nolabait gizarte krisia ekarri duelako. Horregatik, gure taldearen ustez ez da zerga igotzeko momentua. Herritarrei, enpresei, autonomoei, ostalariei laguntzeko momentua da. Bizi dugun krisialditik indar berrituta irten behar dugu eta bergararri lagundu egoera egonkortuz. Hori da gure planteamentua. Bueno, hori izan da, bozkatzen dugu emendakinen onarpena. Emendakinak onartzaren aldeko botoak. Aurkakoak, abstentzioak, ez da onartzen, aldeko botoak 7 izan dilako, 3 baita maiten botoa daukalako, 9 aurkakoak eta abstentzio bat. Boto azalpenik edo. Noain, gobernuaren proposamena. Gobernuaren proposamena onartzen... Barkau. Bueno, igual gure boto azalpena emoteko pare bat hitz, ez? Bueno, iruditzen jaku, gure kontrakotasuna adierazten dugu, egindako proposamena ezin dugulako igual serio hartu, ez? Da, arrazoi desberdinagatik izan lehike. Pentsatzen jaku ez dela egon lanerako aukerarik edo borondaterik prozesu honetan. Badakigu gehiengoa daukogula, baina uste dugu guztion elkarpenekin beti hobetu lehikela ia eskola inginuan, eta adostutako proposamena ekarri gainuan plenora eta hau batez onartu, ez da. Aurten ordia, azkenengo momentuan jaso dugu proposamena, bide ofizialetik, eta pixkat inolako komunikazio barik, eta horregatik, iruditzen jaku, ezin dugula serio hartu, bai. Desberdin pentsatzen dugu, baina uste badagoela borondatia adostasunetara eta borondatiakin heldu geinke adostasunetara, ez da.
Gu bauko horretarako borondatia eta eskartuko geunke bai, hemendik aurrera hola jarraitzea, ezta? Aurreko urtean enginua moduan, ezta? Udalak, udatzen dauen diru poltza bat eta mugatua dela badakizue. Eta beraz, iruditzen jaku, euneko proposatzen dauen diru sarrera horrek, proposatzen den hori bere horretan mantentzia, zaila dela, diru sarrerak nondik nora gehitxu daitezken badakigulako, ez? Orduan, zentzu horretan, gure bota salpena hortik etorriko litzake. Nipe bai ontsen, atzaldeon, eta pentsatzen eban gero bukaeran hitz egitea, baina, zuri entzundan agore, ez jata pentsatzen esatia gure lana zerixua ez dela izan. Ontsen hartuko titza eta ontsen esplikauko txuet gure jarrera, ero segaitxikan jundan holan, ez da? Angelek azaldu daben bezala gure alderdiak egindako proposamenak gupe pentsatzen daupena bat izan dela aurten gertatu dana. Izan be, ezin izan dugu elkarlana egin eta hori ezinbestekoa dela benetan pentsatzen dugu, baina aurten ezin da izan. Lehenengo eta behin esan, nahi nebanin epieri buruzko aipamena. Irailean hor planin bat aurkeztu zozku zuen eta gutxi gora bera 2 hilabeteko kronograma bat ero jasotze zan, ez da? Ia 2 hilabetekoa zan, lanketa itxeia aurrik uste zan, negoziazio bat emoteko, baina ez da bete. Ez dira denpora horrek errespetau azkenian geratu da, 20 egun ingurutan 2 hilabete izan behar zana. 20 egun horretan, gobernuan proposamena aztertu, landu, negoziatzeko, eta egizadani ausartuko nintzen esatia, lehengo aldiz izango dela ordenantza, igual okerre egongo naiz, baina olako epe murritzian ordenantza batzu datozela plenora. Angeleke aipatu daben moduan, ez dugu aipatu, baina nik zuk bai eta nipe bai aipatzen du, negoziazio horikan ez da egon eta guri be larrixa iruditzen jaku. Gu pentsatzen du, guri hitza ez jakula emon, gure proposamenak landu eta beste bat sortatu da meza, erdibideko bidia eroso sortopatzeko horretarako denporarik ez du euki eta azkenian dakazuen gehiengo osokuakin horrekin aurrera jungo dira zuen ordenantzak. Oposizioan hitza kontuan izan nahi dozuela behin eta berriz esaten dozue eta gube behin eta berriz esaten du gu lanerako prest garela, baina oinguan denborarikan ez da egon eta maixan jartzeko eta proposamenak lantzeko denborarik ez da egon eta hori holaxen izan da. Eta gero dirua esate zinua noski eta gube bai ardura osoz dirua zaintzen dugu. Baina nahi dote azpimarratzia azkenik, KPI igoera, euneko eunan igoera, momentu honetan guri onartezina pentsatze jakula. Are gehiago jakinda, foru fonduari esker bergarak milioi bat euro gehiago jasoko dabela eta horrebe bai eragin bat eukiko da udaletxeko kontuetan. Eta hau gainera, azkenengo 2 urtietan, COVID-a pandemian ondorio izan leke, baina herrixea geldi egon da, inbertsioak oso mugatuak izan dira. Eta berrido esaten dut foru fondotikan milioi bat eta ia 100.000 euro gehiago jasoko dira. Orduan, hori holan izan da, zuek zergak igotzia, guk ez dugu ikusten. Benetan ulertezina ikusten dugu. Prozesuan inguruko azalpen bat lehengo, eta itxatu duzu ez dela borondaterik gobernuaren aldetik, usteot eta itortuta
aurreko 2 urtetan indako lanketa asko sakonago izan dela, eta aurten be anbizio hori geunkala, egon dio faktore externo batzuk, azaldu dut dugu eta ezautzen dituzue faktore horrek, baina alabe, esaten duzu moduan, 4 asteko lanketa bat emoteko aukera eduki dugu, nahi ginuana baino motzagoa. Eta nahi ginuana baino ambiziosuak, nahi ginuan beste ambiziosuak ezin izan dugu izan, faktore externo horreitxik, baina alabe, indako aldaketa proposamen guztiak, irailaren 27an lehenengo zirriborroa iago barazi jatzuen, eta hilaren 22rako zan azkenengo batzorde eguna. Tartian, aldaketaren bat egonda, baina azkenengo dokumentu definitibua urriaren 10an emon jatzuen. Horrek izan nahi dau, 12 eguneko epia zeukazuela, gobernuaren azken dokumentotik, batzordetik pasau zan egunera arte. Eta EAJaren proposamenak, aldaketa proposamenak, batzorde baino 6 ordu lehen hau jaso izitxuen udal gobernuak. Hori da, arrazoia esaten dugunean lanketarako aukerarik euki ez dugula. Iaz esan dako moduan borondatea bageunkan, lortu ginen zen gauza batzuk, aurten bezegurasko aukera basoa, baina 6 orduko margenarekin batzordea ostegunean izan da gaur plenora ekartzeko, ezoan ingo aukerarik lanketa horretarako. Eta ja sakonean sartuta, eta ordenantza fiskalen ere izaerakin, nik uste dut udal moduan tokatzen jakula zerbitzu publiko onak eta herritxarrendako egokisak emotea. Eta horretarako finantziazio publikoa ezinbestekoa da. Aitzatzen zinuan pandemia sasoian inbertsio oso gutxi egon dela, eta hala izan da, baina itxatu bila da horrekin aurreko urteko likidazioa 2 milioi eurotik gorako defizitakin bukatu zo gala udalak. Inbertsioa baina askoz begeixau jetxi die diru sarrerak. Oso garbisa da, udalak diru sarrera oso gutxi eduki ditu iazko urtean, zerbitzuak ahalik eta kalidade honenarekin emoten saiatuga eta jarraitzu dugu, askotan kostiak asko handituz, pandemia sasoian garbi dago zerbitzu horrek emotiak eskatzen zeban baldintza oso zorrotzak kostiak asko igo dituztela, eta horrek, udalaren finantzazioa nahiko kolokan jarri dau. Aurreko urtea esan bezala 2 milioi eurotik gorako galerarekin garbi azalduta bukatuz. Horrek zesan nahi dago, aurtengoan eta horrengo urtera begira ordenantza fiskalak planteatzen dienean, zerbitzu publiko horre bermatu nahi behitzugu diru sarrerak bermatu beharra daukagula. Eta foru fondoaren aitzatzen duzu, baina aitzatu beharra dago foru fondo oso gauza koiunturala dela. Aurten gisa da altutxo izango dela, urrengo urtean be altu xamarra aurrik ikusten da, baina ordenantza fiskaletan IPC-an igoera ebitatzearekin galera hori urtez urte arrastratzen den kontua da. Eta oin, igotzen ez danak, hemendik 15 urtera, sekulako eragin eukileku da finantzetan. Eta uste da arduraz, tokatze jakula, kostiak igotzen dien proporzioa antzerakuan, diru sarrerak behigotzia, udalak emon bihotxuen zerbitzu publiko horrelanak emon ahal izateko. Eta horreitxik, uste dugulako biharrezkoala zerbitzu publiko horre bermatzea, udal finantziazioa bermatu beharra daukagu. Gorka, bai, guk ulertzen du bai, igoera honegero, arrastratzen dabela urtietara, baina momentu honetan bizi izan dugun eta ondiokan bizitzen garen egoera koiunturalak bai eskatzen dau itxia, bueno, normalian ez ginuan ingo antolaketak eta berrantolaketak. Eta zuek planteatzen dozuen 3% igoera horrekin zergetan atarako ondoran dirua, foru fondotikan datorrena baino askoz gutxiago izango da. Orduan, hombre, hor ikusten sarrera eta irtera horrek guk usten dugu aurten, esfortzo hori baina altzala. Inalko litzake. Etorkizuneko diru sarrerak guztiz baldintza guaz. Eta udal finantzazioa foru fondoari guztiz dependentzia sortuz. Eta esan dako moduan, aurten hona moduan diru ingresuak esan daigun, haziendak asko jaso dabelako, urrengo urtetan bajua balitz, udalaren finantzazioa guztiz baldintza duta gelditzuko litzake. Eta esan dozu, eta arrazoia daukazu, jendiak gaizki pasatzen dabil, jendiak arazoa dauzka, eta arazo horrei irtera emoteko gure ardura zerbitzu publikoen bidez erantzunak emotea. Eta zerbitzu publiko horrek finantzatzeko dirua biharra daukagunez, finantzazio hori bermatu biharra daukagu. Esan dako moduan, oin eta etorkizunara begira. Nik, eta bueno, ez naiz egongo
antzerakoa errepikatzen, eta baina amaitzeko bai esan. Herritarrengan pentsatu biharrian, diru sarrera geroz eta gehiago izatia bakarrik pentsatzen dela momentu honetan emoten dabela Gorka. Eta momentu honetan emon biajako zerantzunak momentu honetan gertatu garen egoera berezi honeri. Eta berriz esangot, foru fondutik datorren milioi izisa 100.000 sarrera estra hori eukitza, aurten bain alzan esfortzu hori. A ber, eta noin gobernuaren proposamena. Ia, ekosek posein deteta. Gobernuaren proposamena onartzaren aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak, onartuta gehatzen da. 9 aldeko botokin, 7 aurka eta abstentzio batekin. Aurra, segiko dut. 5. Lankidetza hitzarmena Bergara, Elgoibar eta Soraluzeko udalek Debemen, Deba Barreneko landa garapeneko elkartea eta Debegesaren artean. Dolmenen ibilbidearen proiektuaren kudeaketa eta garapenerako. Hitzarmen proposamena bidalegi genizuen, hainbat urtetarako da, eta horrekati datorre plenora, eta proposamena da hitzarmen hori onartzea eta alkateari almena ematea sinatzeko. Onartzaren aldeko botoak, baho batez, onartuta gehatzen da. 6. Deba Goieneko mankomunitateko gizarte zerbitzuen batzorderako udalaren ordezkariaren izendapena. Eta proposamena da alkatea bera izendatzea. Onartzaren aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak, onartuta gehatzen da. 9 aldeko botokin eta 8 abstentziokin. Boto azalpenik edo? 7. Hainbat lanpostuen balorazioaren onarpena. Proposamena bidali zitzaizuen eta da obra eta zerbitzuetako buruaren plazari, 24. nibela itortzea, Agorrozingo mantenimendu arduradunari 14. eta bulego teknikoko administrari lanpostuei 12. Aldeko botoak? Baho batez, onartuta gehatzen da. Gaizerrenda eskanpo eta eskaera eta galderen puntura pasatu baino lehen, mozio bat, eta horren alternatiboa, eta horrei alternatiboa aurkeztu dio EAJak, aztertza proposatzen da. Gai hori aztertzaren aldeko botoak, baho batez onartuta gai hori aztertzea, EH Bilduren mozioa eta... Txizumenta, Kontxi, justo pleno horretik komendatzen ginuan, gobernuaren proposamena da ikusitza bigai erlazioa daukenak, baina zuzenean gaixa berdina ez dara ikusitza, bi mozio desberdin moduan tratatzea. Aur bat eta bestia bisak tratatzeko aukera eukitzea. Bi irugozera maiekin konpartidu dugu, eta kontrakotasunik ez pago nik hori proposoko nuke egitzea. EAJ ados egon behar du. Ados baldin badu nik ez daukete problemai. Orduan, planteatzen dena da, bi mozio independiente bezala aztertzea. Ez da izango alternatiboa. Danon adostasunekin. EH Bilduren mozioa. Mozio proposamena energia horniduraren presioaren gorakadaren aurrean hartzeko neurrien inguruan. Osoko bilkuran eztabaidatua izan dadin, zioa. Argindarren presioa maximo historikoetan fakturak igotzen, enpresa elektrikoak aberazten, herritarrek pobretzen, eta Espainiako gobernua hori baimentzen ari da. Hori da, hain zuzen ere, herritarren aurka egiten ari den iruzur handienaren laburpena.
Iruzur horrek ondorio larriak izan ditu familietan, enpresa txiki eta ertainetan edo denda txikietan. Egoera hori, besteak beste, enpresa publikoen privatizazioaren, salmentaren eta desegitearen ondorioz etorri da. Izan ere, horrek sistema desarautzea eta merkatuaren esku ustea ekarri du. Administrazio kontseiluetatik kontrolatzen eta manipulatzen duten merkatua helburu bakar bat partekatuz. Energia bezalako funtsezko ondasun baten kontura aberastea, non enpresa handiek urtean 1.000 milioi euroko irabaziak metatzen dituzten. Konsumitzaileei dirua lapurtzen eta ekoizleei lurraldeak ebasten dizkieten bitartean, ondorio sozial eta klimatiko oso larriak eraginez. Egoera horri aurre egiteko neurri koiunturalak eta adabakiak besterik ez dira hartu, eta enpresa handien onurei eragingo dien neurri bakarra hartu duenean, enpresa txantaia egin eta mehatxura jo dute. Eliteen eta gehiengo sozial eta herrikoien arteko pulsu baten aurrean gaude finean. Egoera hau garesti ateratzen zaigu. Bada, garaia burujabetza energetikorantz aurrera egin dezagun. Ezarritako oligopolioa apurtuko duten sistema propioak izan ditzagun. Sistema bidezkoak publikotik eraikitzeko eta argindarra errespetatzeko oinarrizko ondasun eta eskubide gisa. Gure eskumen propioetatik, tokiko erakundeetatik ere, urratsak eman ditzakegu norabide horretan, herritarren interesak babesteko. Horregatik, ebazpen proposamena. Bat, Bergarako udaleko osoko bilkurak Espainiar estatuko enpresa elektrikoak argindarraren presioarekin egiten ari diren iruzur larria salatzen du. Bi, Bergarako udaleko osoko bilkurak estatuko eta Europako instituzioi eskatzen die behar beste neurri arditzaten elektrizitate ekoizleek bidezko ordainsaria soilik jasotzen dutela bermatzeko. 2019-54 Europar zuzentarauak adierazten duena burutuz, kontsumitzaileentzat energia presio eta kostu eskuragarriak eta gardenak bermatzeko. 3. Bergarako udaleko osoko bilkura Jaurlaritzari eskatzen dio. Autokonsumoa eta komunitate energetikoak sustatzeko diru partidak gutxienez bikoiztu ditzala 2022 urteari begira. Energiaren euskal erakundearen bitartez, elektrizitatearen merkaturatzaile publiko bat sortzeko bideragarritasun azterketa egin dezala. Gizarte larrialdetarako laguntzetara zuzendutako ordainketa kreditua handitu dezala. Elektrizitatearen, gasaren edo etxean erabiltzeko bestelako erregaien horniduraren ondoriozko energia gastuekin erlazionatutako laguntzak jasotzeko baldintzak betetzen dituen eskaerarik baztertu ez dadin. Gizarte larrialdietarako laguntzetan, elektrizitatearen, gasaren eta etxean erabiltzeko bestelako erregaien horniduraren ondoriozko energia gastuetarako eman daitezkeen diru kantitateak handitu ditzala eta gutxieneko zenbatekoak ezar ditzala, indarrean dauden horniduren presioarekin bat egon dadin. Eso zer adierazi nahi dezu, bozkatu ingo dugu. Mozio hau onartzearen aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak, onartuta geratzen da 9 aldeko botokin, 7 aurka eta abstentzio bat. Boto azalpenik? Nik gure kontrako bozka azaldu nahi dut. Gehien bat, oin da momentua Eusko Jaurlaritzan aurrekontuak bebai lantzen dabiz eta hauetako, gehien bat, 3. puntuan eta hor daren danak, pentsatzen dugu bertan bilduk, bertan ontzen dakala aukera, bertan lantzeko eta txertatzeko, ezta. Eta nahi dute aprobetxau, guk udal bezala, gure taldiak
urrengo herritartasun batzordean ziurrenikan planteatuko dugula, bueno, estan aurrekontuetara begira bai izan leike, baina udalak energia bonuak sortzeko aukera, sortu desala biharra dauken familixeri laguntzeko. Beste herri batzutan eta hasi dira lantzen, eta pentsatzen dugu interesgarrixe izan leikela hemen bebai hildorretatikan udal bezala zerbait dakau margena lantzeko. Bueno, alde batetik esan, kontrakotasunak harritzen hau, de hecho, hemen eskatzen dana hori da, Eusko Jaurlaritzari jasotzeko. Gauza bera eskatu dugu, bai, Bixope. Eta udalari begira oso ondo hartzen dugu proposamena eta landuko dugu aurrekontuari begira. Bai esan nahiko nuke, aurtengo aurrekontuak landu ginu zenean, bai gizarte zerbitzutan, gizarte larrialdietarako laguntzetan bai ikusten da energiarako diru laguntzak jasota dare bai. Eta bai dokagu jasota hor partida berezi bat premiarik egongo balitz erabilia izateko. Aurre ikusitxe auki genduan eta zorionez ondikoan momentuz erabiltzen hasi ez gana. Baina, hori, datorren urteko aurrekontutarako lanketarako apuntauta gai. Bai, hemen amaitzeko, bai, esan duzu Eusko Jaurlaritzari hemen jasotzen da, baina hori ontsen dabiz lanian, eta mozio bidez gain pentsatzen dugu momentua da lan bertan bebai honetxe gauzak lantzeko eta indarra bertan itxeko bilduk be inalda dela. Esan dagoa ados, baina egisa da udalak edo udal taldiek halako instituzio askotan mozio bidez eskaerak bideratzea izaten dela ohiko bidea eta hala planteatzen aurrekontuen lanketa horretan txertatzeko eskaera honek udalbatzaren izenean. Eta hainoak esan bezala harritzen agena da eskatu eta aldi berian aurkako bozka agertzea baina beste barik. Eta besteekin nik bai gehitu nahiko nuke pobrezia energetikoaren inguruan lanketak itxeko euskagula eta gainera eta urrengo puntuan segurazko irtengo di, EAJak aurkezten daren mozioan hainbat ez eta subirautza energetikoaren inguruan, baina hortebe lanketa asko itxeko aukera egon lehikela. Ze pobrezia energetikoa aurkeztutako mozio honek dinuen moduan, bada baliabide ekonomiko falta bat posible bat eitxik, baina bada merkauak sortzen dituen egoera injustu horra eitxik bai. Baliabide urridun horrek biderkatzia, eren urritasun hori biderkatzia ekartzen daben egoerak suertatzen dielako, ez? Eta uste hori mai gainean jarri eta biderkatzek horrek bertan bera lagatzeko aukerak aztertu behar daukagula. Eta hortarak igual urrengo mozioan irtengo die kontzeptu batzuk, baina lanketa hori hasi behar daukagula udal mailan be. Bueno, EAJak aurkeztutako mozioa konektatu energia transizioarekin izenburua duena. Transizio energetikoari aurre egiteko lanak, nahiz eta termino hori garai hartan normalizatuta ez egon, bultzatu zuen Eusko Jaurlaritza duela ia 40 urte energiaren euskal erakundea sortzera. Petrolioarekiko mendekotasuna garrantzitsua zen, eta da orain ere, ordutik Euskadik energia berriztagarriak eraginkortasuna eta baliabide propioen aldeko apustua bultzatu ditu. Energia eredu berri baterako transizio prozesu horri aurre egiteko. Euskal gizarteak bere energia eskaerari erantzun behar dio, eta euskal energia ereduak gero eta jasangarriagoa den eredu baterantz migratzen jarraitzen du. Eredu horrek kalitatezko hornidura lehiakorra bermatuko du, berriztagarrien ekarpen gero eta handiagoan oinarrituta eta petrolioaren deribatuen erabilera minimizatuta. Herritarrak gero eta gehiago jabetzen dira klima aldaketak dakarren erronkaren erantzule ere badirela. Honek gaur egun bultzada handia ematen die Euskadin energia demokratizatzeko eta ingurumenarekiko berme osoz egiteko egokitu ditzakegun politikei. Euskadi energia eskaera handiko herrialdea da, batez ere industria izaeragatik, baina garraioa da energia gehien kontsumitzen duen sektorea. Kontsumitzen den energia guztiaren 43%. Enpresek merkatu elektrikorako sarbidea behar dute, baldintza lehiakorretan,
ekonomiaren zati handi bat eta kalitatezko enplegu asko horren menpe daudelako. Balantzaren beste aldean, beste realitate bat dugu, energia gutxi ekoiztea. Horrek kanpora erostera behartzen gaitu, eta batzuek esartzen diguten presioan egitera. Autosufizientzia eta burujabetza energetiko falta horrek elektrizitatearen presioari eragiten dio, gure etxetako argifakturari, batez ere ahulenei eta gure enpresei eta haien lehiakortasunari. Euskadin gas propioa eskudeatzeari buruz hartutako erabakiak gure energia eskariaren presioak gora egitea ekarriko du, datorren hilabeteetan. Izan ere, Araban daukagun gasa ekoizteari uko egin bazaio ere, Euskal Autonomia Erkidegoko familiek gas bat kontsumitzen dute, ondorioz inportatu egiten da. Horrek suposatzen duen ekonomia eta ingurumen kostuarekin inportatzen da. Demagogia eta amorru diskursoak zabaltzea zaratago, gure esku dauden ekimenekin jardun behar dugu. Irakurketa simplista eta partzialetatik haratago, eraikitzaileak izan behar dugu, eta ez ditugu baztertu behar ingurumen eta energia erronkari aurre egiteko bideak. Mota guztietako berriztagarriak eta biltegiratze soluzioak areagotzea, parke eolikoak eta fotovoltaikoak barne, eta energia aurreztea funtsezkoa dira Euskadiren subiranotasun energetikorako bidean. Premisa horrek aintzat hartuta Bergarako EAJ udal taldeak honako proposatu du. Bat, udal honetan ordezkatuta dauden alderdiek Euskadin energia berreztigarriak ezartzeko eta energia aurrezteko duten konpromiso politikoa berrestea. Bi, herritarren kontzientzia zorrotz eta egiazkoa sortzen laguntzea, transizio energetikoarekin eta klima aldaketaren erronkarekin bat etorriz jardutea errazteko. Hiru, Euskal Autonomia Erkidegoko lurralde eta toki erakunde guztiei, aldundiak, udalak, mankomunitateak, kuadrillak, eskatzea, transizio energetikoan beren zeregina betetzen jarrai desatela eta efizientzia, berriztagarriak eta energia kudeatzeko kooperatibak eta energia komunitatea bultzatzeko faktore erabakigarriak sar ditzatela. Lau, herritarrei dei egitea energia komunitateen autokonsumo formulekin bat egiteko aukera baloratu eta aztertzeko. Bost, eremu ekonomiko, sozial, politiko eta akademikoko eragile publiko eta pribatuekin lankidetzan aritzea, energia eskariak eta haren presioak dakarten erronka komunari irtenbideak elkarrekin sortzeko. Zora dira zinei dezu, boskatu ingo dugu? Nik bosketa horretik azaldu nahiko nuke taldearen planteamendua zein izango dan, eta EAJaren mozioak itxendaben azalpenarekin ados ez egon arren, eta gauza puntu askotan gainera iritzi kontrajarrisa eukiarren, bai plantatzen dien irizpenetan edo erabakixetan ez bakarrik konpartidu, baitxa hildo hortan lanian gabitz udal gobernutik be. Orduan esan dakoa, azalpenarekin desados egon arren, planteutako erabakixak alde bozkatuko ditugu. Ha querido el azar que en el mismo pleno discutamos sobre la pobreza energética y la subida de los impuestos. Pero bueno, más allá de la coincidencia, sí que quisiera también explicar el sentido de mi voto a esta moción, porque y coincido plenamente, aunque por diferentes cuestiones, con lo expuesto por el alcalde. Estando totalmente de acuerdo en la parte dispositiva del documento, que lo comparto plenamente, lo que me incomoda es la parte expositiva y sobre todo la referencia que hace al uso del gas, insistiendo en el hecho de la eliminación del gas dentro de las fuentes de producción energética en Euskadi. Y más que nada también me incomoda el hecho de que se haga de una forma casi pasiva, ¿no? El haber quitado el gas. No, el gas se decidió quitar o dejar de explorar gas
por acuerdo y votación favorable de todos los grupos que estamos en este pleno en el Parlamento Vasco. EAJ, PNV, EH Bildu, Partido Socialista y Podemos votaron a favor de dejar de explotar o de explorar el gas en Euskadi. Y también en el Congreso de los Diputados, PNV, junto con EH Bildu, junto con el Partido Socialista, junto con Podemos, decidió aprobar la Ley de Cambio Climático y Transición Energética, donde se ponía veto a cualquier exploración en el uso de hidrocarburos. Así que hacer referencia al gas y decir que, bueno, pues, oye, se ha decidido que no se use. No se ha decidido. Hemos decidido la mayoría de los representantes del pueblo vasco. Entonces, me incomoda esa referencia, pero bueno, votaré a favor, insisto, una vez aclarado esta cuestión, porque en la parte dispositiva estoy absolutamente de acuerdo. Hori izan da. Barkatu eta azalpenarekin, ondorengo azalpen guztiarekin hau segon dabe, lehenengo komentarixo horri erantzuneko notzake. Eta guztot oso zentzuzkoa dela, eta da, pobrezia energetikoa eta zergen igotzia pleno berdinean tratatzen di eta oso koherentia da. Lehen esan dako moduan, pobrezia energetikoa erantzuteko eta aurreko puntuan itxatzen moduan, laguntza bidez, bono bidez, edo ekimen konkretu bidez, erantzun behar baldin bajako, finantziazioa biharrezkoa da, eta finantziazio hori ahalik eta progresibuen izan behar da. Eta hori da gobernu honen helburua. Finantziazio hori lortzia, progresibitatea aplikauaz, eta hain zuzen pobrezia mota guztiak energetikoa barne bizi dituzten herritar horrek ahalik eta zerbitzu egokienak esku artean edukitzeko. Beste guztian, Alberto, guztiz ados, gasarena oso nabarmena den puntua da geure ustez, baina badare beste batzuk gu konparten ez dituguna parte espositiboan guztiz ados egon dabe. Hori izan da, mozio onartzaren aldeko botoak. Aho batez, onartuta azkeneko puntue eskaera eta galderak. Honekin emongo ginuke bukatutzat urriko plenua. Ni esker da nahi.